Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin, senideok, aitor ditzagun humiltasunez, gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu ahal izateko. Erruki jauna, Kristo erruki jauna. Erruki dakigula jainko guztiz altsua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala, betiko bizitzara. Amen. Egin dezagun otoiuz. Hoi jainko, errukian aberatsa zarena, zuk egin duzu Juan Pablo aita santua, Eliza osoaren gidari, egizuaren irakaspenen argira, zabal dezagula uste osoz gure bihotza, gizakiaren askatzaile bikaina den Kristo salbatzailearen graziara. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Deuteronomio liburutik, Moises honela mintzatu zitzaion Israel herriari. Jaunak Lebiren leinua bereizi zuen eta eginkizun hauek ezarri zizkion. Jaunaren itun kutxa eramatea, jaunaren aurrean liturgi zerbitzua betetzea eta beraren izenean herria bedinkatzea. Eta hala egiten dute gaur egun ere. Horregatik, lebitarrek ez dute ondare zatirik gainerako israeldarrek bezala. Jauna bai dute beren ondare. Jaunak zure jainkoak hitzeman dien bezala. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Eresi egingo dizut jauna aingeruen aurrean. Eskerrak ematen dizkizut jauna bihotz-bihotzez, nire hitzak entzun dituzulako. Eresi egingo dizut jauna aingeruen aurrean. Kantuz goratzen zaitut aingeruen aurrean eta zure tenplu santurantz begira auspezten naiz. Eresi egingo dizut jauna aingeruen aurrean. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Jesu Kristoren evangelioa San Lukasen liburutik, aintza zuri jauna. Aldi hartan, Jesusek esan zien ikasleei, hartu gogoan hau, etxeko nagusiak, lapurra zein ordutan etorriko den jakingo balu, ez luke etxea zulatzen utziko. Egon prest zuek ere, gutxien uste duzuen orduan etorriko baita gizonaren semea. Pedrok galdetu zion, jauna, guretzat ala denentzat esan duzu parabola hau. Jaunak erantzun, izan zaitezte etxezai leiala eta zentzuduna bezalakoak. Nagusiak bere orduan behar den janaria banatzeko morroien buru ipini duena bezalakoak. Zorionekoa morroi hori nagusiak iristean aginduan egiten arkitzen badu. Benetan diozuet, bere ondasun guztien buru ipiniko du. Baina morroia nagusiak luzatuko duelakoan, morroi lagunak eta neskameak jotzen eta jan edanean eta mozkorkerian hasten bada, gutxien espero duen egunean eta gutxien uste duen orduan etorriko zaio nagusia, gogor zigortuko du eta desleialek merezi dutena emango dio. Nagusiaren nahia zeinen jakinarren, gauzak hark nahi bezala eratzen edo egiten ez dituen morroiak zigor gogorra izango du. Nagusiaren nahia zein den jakin gabe. Zigorra merezi duen zerbait egiten duenak berriz biguna. Asko eman zitzaionari asko eskatuko zaio, eta askoren kargua eman zitzaionari are kontu handiagoa eskatuko. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Gaurkoan, Juan Pablo bigarrena aita santua ospatzen du Elizak. Hain zuzen ere, santu asko aipatzen ditugunean, aspaldiko santu izaten dira, edo haien bizitza liburuen bidez, edo ikasi ditugunak. Juan Pablo bigarrena, oraindik oso gertukoa dugu, nahi bintzat, esan genezaken ere
gazte txikitatik ezagutu izan dudan aita santua izan baita, 2005 urtera arte. Hau da, orain dela 20 urtera arte. Eta horregatik bakoitzak eduki ditzazke bere oroitzapenak Juan Pablo Bigarrenaren inguruan, esan genezake, gauzarik aipagarrienak, berak zen nolako aita santuan karguari zen nolako unibertsaltasuna ezarri zion. Inan guztik egin zituen munduko bazter guztietara aiatzeko. Eta ikaragarria da zenbat eta zenbat tokitan aiatu zen. Egia da, urte askoz, aita santu izan duzela, historiako pontifikado luzenetako bat izan du zen, baino baita ere eduki zuen halako borondate hori. Gure garaietan ere arresagoa da, bidaiatzea, eta baino berak nolabait hor bide bat markatu du. Aita santua jendearengana gerturatzea. Eta ez bakarrik hor erroman jendea etortzearen esperoan egotea. Eta beste aldetik ere gazteen topaketak berak sortu zituen, borondate handia jarri zuen gazteei ere fedea, Jesu Kristoren mezua helarazten. Gure, eta batez ere Europa Okzidentalean, hoixe dugu, esan genezake, eginkizun komplikatuenetako bat. Dagoen giroan ez da erresa, fedearen transmisioa, eta hortan inal guztik ere egin zituen Juan Pablo Bigarrenak. Gaurkoan eskatzen diogu, bere bitartekaritza, bere laguntza, Elizaren unibertsaltasun hori eta gazteenganako fede transmisio hori guk ere bultza dezagun. Egizu jauna, Juan Pablo Bigarrena santuaren egunean zure herriak zu goresteko eskaintzen duen sakrifizioa izan dadila guretzat salbagarri Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen, jauna zu egin eta zure espirituarekin. Gora bihotzak jaunagan dauzkagu. Eskerrak jangoiko gure jaunari. Egokida eta zuzen, egokida bai eta zuzen bidezko eta salbagarri. Nonai eta beti guk zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz, santu, jangoiko ahal guztidun beti ereko horri. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Poza ematen diozu zure Elizari, Juan Pablo Bigarrena santuaren jaia ospatzean, indar berria haren bizitzaren jokabideaz, argia eta irakaspena haren hitzez, baita laguntza ere haren otoitzez. Horregatik, aingeru eta santu guziegin batean, beti eta beti abesten dizugu goratzarre hau. Santu, santu, santua, diran guztien jainko jauna. Zeru lurrak beterik dauzka zure bizdirak, osana zeru goienetan. Bedeinkatua jaunaren izenean datorrena, osana zeru goienetan. Santu zera bai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazua da santu giardo hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogia hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztio kontatik, hau nere gorputza data zuentzat emango dena. Era berean afalondoan kaliz harturik berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez, hartzazue eta edan guztio kontatik, hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat bekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nere oroigarri. Hau da, sinismenaren misterioa, eta piztu zerala jauna, zu berriz etorri arte, hau dugu berri ona. Horregatik jauna,
zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta apalki eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta dola hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izango gogoan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza, eramazu maitasun osora. Leon, Kureita Santu eta Gotzaiarekin eta Eliz gizon guztiekin batean. Era berean izango gogoan jauna pizteko itxaropenean diran gure senideak eta hildako guztiak ere. Bereziki Juan eta Jesus Miguel. Arritzazu zure aurpegiaren argitan, errukizak izkigu arrengu guztiok betiko bizia irits dezagun, Jainkoaren ama Maria Virginia doatsuarekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan, zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan zuri eita jangoiko alguztien horri Espiritu Santuarekin batean, osku eta intza guztiak gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun, gure eita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure naia zeruan bezala lurrean ere. Emaiguzu gaur egun ontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zorrunei barkatzen diegun ezkero. Eta ez gaitzazu utzi tentaldian erortzen, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik, emaiguzu pakea gure egunotan. Zure errukiari esker, pekatutik garri bizi gaitezen eta estuadietan sendo betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailean noiz etorriko den zai gaudela. Zurea dezu erregetza, zurea goskueta indarra, orain eta beti Jesu Kristo gure jauna. Zuk esana da apostoluei pakea uzten dizuet, nire pakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoa den bezala emaiozu elizari pakea, eman batasuna errege bizi beizera, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren pakea beti zuekin eta zure espirituarekin. Emaiozue pakea elkarri. Jangoikoaren bildotsa, zuk kentzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotsa, zuk kentzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotsa, zuk kentzen dezu munduko pekatua, emaiguzu pakea. Ona hemen jangoikoaren bildotsa ona munduko pekatua kentzen duena, zoriontsuak jaunaren maira deituak. Jauna, ni ez naiz inor, zunere etxean sartzeko, baina esan zazuitz bat eta sendatuko naiz. Egin dezagun otoitz. Jainko jauna, Juan Pablo Bigarrena santuaren jai honetan hartu ditugun doaien indarrak ekar dezala gugan bere fruitua. Eman dezaigula bizitza hilkor honetarako laguntza eta iritsi betiko zorionaren poza Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zu egin eta zure espiritu egin bedinka zaitzatela jainko guztialduna gaitak eta semeak eta Espiritu Santuak. Amen. Zoazte jaunaren bakean, eskerrak jangoikoari.